Orain saria herrerren txanda da, bera Gasteizko erizaintza eskolatik dator, erizaintza diplomatua da, eta osasun mentalean espezialista. Eta osasun mentaleko espezialista esan duten bezala. Bai, hemen agertza pixka bat nik egindako ibilbidea, bai ibilbidea akademikoa, bai eta profesionala ere. Zer ni behin amaituta diplomatura lanean hasi nintzen. Bai, egon nintzen Euskal Aurte lanean ospitalean, erizain asistentzian moduan, unitate oso ezberdinetan. Pasan nintzen larrialdietatik, lan egiten duen psikiatrian, egin nuen lan zirugian, trauma, horrelako bada erizainaren bizitazia, bai, leku batetik bestea, batzuten zoro moduan. Bai. Nik oso argi neokan aztiera aztieratik, nire lan ere nua osasun mentala izan behar zela. Eta osasun mentala egin alizateko edo lan egin alizateko espezialitate bat egin behar izan duen. Horretarako azterketa bat, ez, medikuek bezala mirra egiten dutela, bueno, erizainok eirra egiten dugu. Bai? Eta nik hemen bueno, Gasteizen ikasi nuen, Gasteizko erizaintza eskola, eta espezialitatea egitera Bartzelonara joan nintzen. Bai, hori da zuen. Espezialitatea urte bete izan zen, orain gaur egun bi urtekoa da. Pena bat, porque nik beti esate dut urte bete lapurtu zidatela. Niri asko usatzen zaiz osasun mentala eta orain goz gelditu zitzaian formakuntza hori. Bueltan, ja Gasteizera bueltatu dintzen, eta berriro ere, ordutik aurrera beti egin dut lan psikiatrian, osasun mentalaren arloan. Bai, inoiz ahaztu gabe nire zati formakuntzaren zatia. Bai, osakidetzak aukera ematen digu etengabeko prestakuntza egiteko, baina bueno, niri beti motz gintzen zait eta pues, nire esmoa beti da ikasten jarraitzea. Bai, gaur egun erizaintzako zientzietan ikerkuntzako masterra ikasten ari naiz, bueno, pues, agian ikerketaren bidetik jarraiko ari izateko bebai. Anak lehen komentatu duen genero perspektiba horri egingo diote referentzia bai, berak esan duen bezala emakumeon karrera zientifikoak batzutan gelditzen dira hor puskat gizonezkoen karreretatik berago, bai. Nik bitarte guzti horretan ama izan nintzen, bi alaba dauzkat, eta klaro, hor izan egontzan momentu bat, nire bizitza izan zala batez ere nire alaba eta nire lan asistentziala. Baina egia da, bitarte horretan ere, hasi nintzela irakasle moduan Gasteizko erizaintza eskolan. Bai, orduan, saiatu nintzen egiten dena batera. Ama izan, ladera joan, erizaintza eskolan klaseak eman, eta bueno, gaur egun asistentzialaren zatia utzi eta ineko egunean irakasle bezala nabil Gasteizko erizaintza eskola. Erizaintza arloan ikerkuntza egiteko eremu asko daude, bai, nik jarri zuet horrelengoa nire eremua delako, bai, osasun mentala, eta hor azpian niretzako oso interesgarri diren gai batzuk, bai, suizidioa niretzako da oso gai, garrantzitsua eta interesgarria, estigma, bai, gaixotasun mentalek sortzen duten estigma gizartean, eta adikzioak ere, bai. Horietaz aparte askoz gehiago, bai? Eta erizaintzako beste arlo batzuk, pues, horrega jarri dizkizu. Osasun publiko, osasun eskubuntza, eskua hartzeak, erizaintzako aurrean ematen ditugun teknikek tekniken eraginkortasuna, segurtasun klinikoak, bai? Eta, ahaztu gabe, irakaskuntzaren zatia. Irakaskuntza zatian, beste ikerkuntza arloak simulazioa da. Bai, simulazioa zergatik. Guri simulazioak baimentzen digu, bai, guk klasean ikasten duguna oinarri teoriko hori praktikan jartzen edo errealitatera hurbiltzen. Bai, nola? Bueno, pues dauzkagu teknika ezberdinak, bai, erabiltzen ditugu maketak, erabiltzen ditugu manikiak, incluso errealitate virtuala, bai? Modu ezberdinak dauzkagu eta bueno, pues
abantaila asko ematen dizkigu, ze gero ikasleak bidaltzen ditugu praktiketara ospitalera, ez, eta pertsonekin egongo dira, orduan egin behar dutena aurrez aurretik praktikatzeko aukera izateko, bazikulazioa daukagu, bai? Pues, teknika ezberdinak adibidez ateratzea ikasi behar badute, pues, guk jartzen diegoan maketa bat, beso baten itxurarekin, eta esaten diegoala. Ikusi dituzun bideoak irakurri duzun guztia, orain jarri matxan eta atera jozu horrela plastikozko beso hori. Bai? Eta hortxe bertan aukera daukagu ikasleekin gauza zuzentzeko, hobekuntzarloak ikusteko, eta bar. Bai? Eta bueno, hemen jarri nahi izan dizu dituzkoa nolako izan dituzkeen simulazioaren eskema bat, bai? Nola, bueno, 0 erenetik irugarren ere mura, 0 erenua ikaskuntza autonomoa izanik, bai? Ikasleek aukera daukate maketekin eta praktikatzeko trebetasunak garatzen dugu, edo nola hartzen ditugun erabakiak, larrialdietako egoera batean, adibidez, ikusi dezakegu. Hirugarren eremua planteatuta dago ja talde multiprofesionalei begira, ja elkarrekin lan egiten duten taldeei begira. Bai, hori ja ez genuke guk